Bietorriak zuen bizitzari oinarri sendoak eta sakonak eman nahiez, Eukaristia honetara bildu zeraten guztioi. Ongietorria baita Segura irratiaren bidez, egunero gurekin zaituztegun lagun eta fededunok. Geure bizikeran zenbat aldiz engainatzen dugu gure burua, nahi ditugun aukerak eginda lasai bizitzeko. Bihotza berritzeko garaia da abendua. Gure bideak eta jokaerak zuzentzen saiatzeko garaia. Jainkoa bakarrik atera gaitzake geure gezur bideetatik. Geure pentsakera eta jokaera okerrak sakon aldatzea da bihotza berritzea. Zer aldatu beharko genuken erakus diezagula eskatuko diogu gaur jainkoari. Jauna ikusi dezagula, ikusi. Hasi dezagun gure otoitzaldia zutik jarri eta kantatuz. Zatoz jauna, gaur zaindu zu mundua. Zatoz jauna, gaur zaindu zu eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Senideok, poztu zaitazte, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, une honetan, abenduko bigarren kandela pizteragoaz. Abenduaren bigarren igandean aurkitzen gara, Jesus jaunaren etorrera betea prestatzea eta eskatzea. Abenduko prestaeraren eta gure bede ametsaren azalpean, hementxe daukagu gure betiko berezi hau, gurutzearen ondoan, Eukaristiaren hasieran, hemen dauden 4 kandeletatik 2 piztuko ditugu, abenduko bigarren pausua ematen dugula erakutsiz. Jauna, gure karreraren irudia jarri dugu zure aldare ondoan. Zure etorrera maite dugu. Zure etorrera nahi dugu. Horregatik otoizka gauzkazu. Gaur, 2 argi pizten ditugu. Profetek Israele bihotzean piztu zuten esperantza sutsuaren irudi. Enbor zaharra berriro ernetzen hasi da, loratzen doa basamurtuko lurra. Zatoz berehala jauna, zatoz askatzailea.
Hasteko, eska diezaiogun jaunari gure bihotzak erabat berritzeko argia, ospaketa hau behar bezala burutzeko. Jesus jauna, herri guztiak argitzeko argia, erruki jauna. Jesus jauna, bihotza jasotzeko dituen bake eta alaitasuna. Cristo erruki, Cristo erruki. Jesus jauna, jainkoa gure gana dakartzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna eta errukitsua. Lur honetako gauzen ardura ez dezagula eragozpen izan, zure semeari bidera gogotsu irteteko. Eta eraman gaitzatzu jainkozko jakinduriaren irakaspenez, zeure semearekin bat egitera. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Etxipenean eroria zegoen herri erbesteratuak berri ona jasotzen du. Askapenaren berri ona ematen zaio, hala esango digu Isaías profetak. Entre los desterrados mordidos por la desesperanza, irrumpe la buena noticia, el anuncio de la liberación. Grita desde la altura para que todos oigan que la culpa tiene perdón, que Dios está ya en camino con su pueblo. Preparadle un camino al Señor, le escuchamos decir al profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Kontsola ezazue, kontsolatu nire herria, dio jainkoa. Mintza bihotzera Jerusalemi, egiozue oiu, betea duela bere morroialdia, ordaindua bere erruen zorra, jaunaren eskutik hartua bai du bere bekatu guztien ordain betea. Mintzo bat ari da oiuka, prestatu basamortuan bidea jaunari, zelaitu eremuan galtzada gure jainkoari. Bete daitezela aranak, beheratu mendita muinoak, berdin daitezela malkarrak, zelaitu lur maldak. Orduan jaunaren aintza agertuko da, eta gizaki guztiek batera ikusiko dute, jauna berak esan du. Igo mendigailurrera, Ziongo mezularia, egin deiadar handi Jerusalengo mezularia, egin deiadar ez beldur izan. Esan Judako hiriei, ona hemen zuen jainkoa, ara indarrez jantzia dator jainko jauna, eta haren besoa nagusi da. Ara berekin dakar garaipen agiria, eta bere aurretik berak askaturiko herria. Artzaina bezala zaintzen du hartaldea, arkumea bezoan hartu eta altzoan eramaten ditu. Ardi ama berriak arduraz gidatzen. Jaunak esana,
Garatu bedi zuzentasuna, eman oparo bakea jauna. Denok berriz. Garatu bedi zuzentasuna, eman oparo bakea jauna. Ene jainko emaiozu zure zuzentasuna erregeari. Zeure justizia erregearen semeari. Goberna bezazure herria justiziaz, zure doakabeak zuzen bide. Denok. Garatu berri zuzentasuna, eman oparo bakea jauna. Haren egunetan loratu bedi justizia, ugaldu bakea eta ongi izatea, ilargia izali arte. Izan bedi nagusi itxasotik itxasora, lurraren bazter batetik bestera. Garatu berri zuzentasuna, eman oparo bakea jauna. Gizonak ezin du salbamena historia osoa antolatu eta gertaerak noiz gertatuko diren erabaki. Hala esango die San Pedro bigarren bere idazkian. El hombre no puede decidir el calendario de su historia, pero los cristianos podemos ser los responsables del ritmo de esa historia. Escuchemos al apóstol San Pedro. San Pedro apostoluaren bigarren gutunetik. Senide maiteok, ezaizue hau ahaztu behar, jaunarentzat egun bat 1000 urte bezala dela, eta 1000 urte egun bat bezala. Jauna ez da berandukorra agintzaria betetzen, batzuek hala uste badute ere. Baizik eta pazientzia du zuekin, ez baitu inor galtzea nahi, guztiok bihotz berritzea baizik. Jaunaren eguna ordea lapurra bezala ustekabean etorriko da. Orduan, burrunba hondiz desagertuko dira zeruak, lurraren osagaiak kiskalirik ezereztuko dira, eta lurra eta bertako gauza guztiak agerian geldituko. Gauza hauek guztiak honela ezereztu beharrekoak direnez gero, begira zein santu eta jainkozale izan behar duen zuen bizitzak. Bizi zaitezte beraz, jainkoa etorriko den egunaren zain eta egin lan lehenbailen heldadi. Egun hartan, sutan desegingo dira zeruak eta lurraren osagaiak kiskalirik ezereztuko. Guk ordea, jaunak agindu bezala, zuzentasunaren bizileku diren zeru berriak eta lur berria itxaroten ditugu. Beraz, ene maiteok, hauek itxaroten dituzuela, ahalegin zaitezte jainkoarekin bakean bizitzen, garbi eta erruri gabe haren aurrean. Jaunak esana, Eskerrak zuri,
Kristoren evangelioa hotsegin behar du fededun bakoitzak, ez bere iritzia. Jaunaren bideak prestatu behar ditu bakoitzak, kristauak ez du bere burua aldarrikatu behar, ez du bere bizikera eupatu eta goretsi behar. Gizarteko giroa gogoan izanik, bide eta aukera egokienak adierazi behar ditu. Kristore barkamena eta harrera erruki horra dira berri hori. Jesusek berak erakutsiko digu evangelioa. Presta dezagun, geure bihotza, Jesusen hitz hori entzuteko, aleluia, abestuz zutigarrita. Alleluia, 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 alleluia. Denok? Alleluia, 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 alleluia. Urra ezazue bidea jaunarentzat, zuzendu haren bidezka, eta ikusiko duzue guztiok jaungoikoaren salbamena. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aitza zuri jauna. Jaungoikoaren seme Jesukristoren evangelioaren hasiera. Isaias profetarenean honela dago idatzia. Begira, hor bidaltzen du nik mezularia zure aurretik, zuri bidea prestatzera. Mintzo bat oiuka ari da basamortuan, urra ezazue bidea jaunarentzat, zuzendu haren bideskak. Hala gertu zen Joan basamortuan, bataiatzen eta bihotz berritzeko bataioa hotxe egiten, bekatuen barkamenerako. Judeatik eta Jerusalendik harengana joaten zen jende guztia. Haiek aitortzen zituzten beren pekatuak eta hark bataiatu egiten zituen Jordan ibaian. Joan gamelu larruz jantzia zegoen eta gerrian larruzko uhala. Basalangosta eta basaeztia zituen janari, eta honela hotxe egiten zuen. Nire ondoren dator, ni baino ahaltsuagoa dena, ni ez baina izinor makurtuta, haren oinetakoen lokarriak askatzeko ere. Nik urez bataiatu zaituztet, hark ordea Espiritu Santuaz bataiatuko zaituzte. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 alleluia. Kristau zenideok, abendualdian sartuak gaude,
Eta eku berrirantz goaz. Beti gertatu ohi zaigu. Egu berritarako prestaketak lotuakoak daude erosketekin, jaietako orduekin, otorduekin, opariekin, eta horrelako gauzekin, gure fedearekin baino. Eta horrela izaten jarraituko dute seguruenik. Hala ere, gerta daiteke jai hauetan ospatzen dugun misteriora irikitzen baldin bagara, jainkoaren ganako eta honekin batera munduarekiko gure jarrera aldatzea. Abendualdia horretara zuzendua dago erabat. Eta gaurko irakurgaiak laguntza egokiak dira helburu horri begira. Gaurko evangelioa Markosen evangelioaren hasiera da. Eta aspaldiko garaietako Isaias profetaren hitzak hartuz aldarrikapen bat egin du. Begira, hor bidaltzen dut nik mezularia zure aurretik, zuri bidea prestatzera. Mintzo bat oihuka ari da basamortuan, urra ezazue bidea jaunarentzat, zuzendu haren bideskak. Seguruenik guri ez digutela gauza hondirik adierazten hitz hauek, baina zerbait xeatuz gero behar bada uste baino mami gehiago dute gure fedea bizitzeko. Mintzo bat oihuka ari da basamortuan. Gu ez gara bizi basamortuan. Hala ere, seguru tokatu zaigula edo tokatuko basamortu moduko garaiak bizitzea. Eta hori denok dakigu esperientziaz. Izaten dira lehorrak gertatzen zaizkigun garaiak. Pozik gabekoak. Deseroso sentierazten gaituztenak. Izan daiteke familian, edo lanean, edo bakoitza bere burua erekin bat ere konforme ez denean. Beste kasu batzuetan, gertaliteke ezerk ez nahuela betetzen. Eta halako izengabeko egarri moduko bat sortzea niregan. Daraman bizimoduak takuzko helmugarik ez balu bezala. Edo gizarte eta mundu honen egoera kaskarrak etorkizunik gabeko garaietara sartuko bagindu bezala. Bueno, era batera edo bestera, izaten dira bai basamortu garaiak bizitzan. Izaten dira. Oso distraituta bizi badimagera ere, hor barruan badugu ezin asezko egarri moduko bat. Eta noizian behin hori agertu egiten da, azaldu. Era batera edo bestera. Egoera guzti horietan agertzen dira oihuka mezulariak. Oihuka mezulariak, bai. Urra ezazue bideak jaunarentzat. Zuzenduaren bideskak. Hor. Dena ondo badikoakit, ezeren beharrean ezpanago, bizitza erabat betea badut, nolabait esateko, ez dut oihu hori entzungo. Ez baitut ezeren beharrik. Ez dut ezter espero eta desio gainera. Ja, asetutan ari. Eta bizitzako parte asko behar bada horrela biziko da. Lan eginez, eta bueno, jazta, gauza bakoitza bere lekuan, eta bar. Baina beste momentu horietan, basamortuan bakarrik entzun daitezke mezulariak oihuka. Beti izaten da zerbait edo norbait gure eskema etxeetatik ateratzen gaituena. Beti.
pertsona bat izan daiteke, edo egoera bat, gertaera bat, uste gabekoren bat. Eta ikuspegia irekitzera, zabaltzera, luzatzera eramaten gaituena. Lozorro hortatik esnarazten gaituena. Edo ezin egon hortatik zirrikituaren bat ireki eta ez da pentsakera kontua bakarrik. Zango balitz, orain beste era batera pentsatzen dut, ez da pentsakera kontua bakarrik. Pentsamendua baino askoz gehiago da. Jokaera, sentitzeko era, itxarotea edo ez, sinistea. Guk ordura arte uste genuena baino arantzago joateko gonbidapenak dira oihu horiek. Bizitza askoz gehiago da. Aruntzago ere badago. Eta esaten dugu handik gutxira edo. Nik hau eta hau pentsatzen nuen edo bizi nuen edo ikusten nuen. Eta orain? Nik uste nuena baino askoz gehiago da bizitza. Askoz gehiago dira personak. Beste era batera bizi dut guztia. Sakonagotik maitatzeko gaitasuna sumatzen dut. Guzti horretara irikitzeko oihuak, abisuak, zerrikituak, hoie dira mezuak, mezulariek egiten dituzten oihuak, profetak. Gure bizi eskemetatik arantzago eramaten gaituztenak. Eta horiek beharrezkoak ditugu bizitzan. Abendualdia guzti honetara irekiak bizitzeko gonbidapena da. Eta honelako gauzak gertatzen dira jainkoak gure bizitzan sartzea. Jainkoa badatorrela gure bizitza honetara, gutako bakoitzaren historia konkretura, gure mundu estropeatu honetara. Jainkoa bera datorrela. Zer egin behar dugu? Entzun dugu, bideak urratu, bidizkak zuzendu, bitartekoak jarri gure bizitzan, gure bihotzean, gure artean, gure gizartean, erraztu bideak jainkoari, justiziari, solidaritzari, gure bizitzan jainkoa bera sar dadin. Askorentzat hitz hauek, hitz polita besterik ez dira. Baina egia baldin bada, jainkoa gure bizitzan sartu daitekela, eta sartu nahi duela, hori da, behin eta berriro, Elizak aitortzen diguna abendualdi garai berezi honetan. Hainbat eta hainbat gizon emakumeen testiguen bidez. Ez da okurrentzi bat. Beraz, abendualdia misterio honetara prestatzeko garaia da. Eta puntxu-puntxuan jartzen gaitu. Presta gaitezen egu berrietarako. Jainkoak gurekin dela bizitzeko. Ez bakarrik ospatu, sentitu eta bar, ez, bizi aldatzeko. Eta haze ez ustekoa jainkoak gure bizitzan agertzen denean. Eskat diezaiogun gure bihotza ireki dezan berak. Bere presentzia salbatzailea onar dezagun. Eta gure bitartez mundua aldatu dadin.
Aitor dezagun gure fedea esanez. Sinesten dut jangoiko baita ahalguztidun zerulurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta humilatua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko baita ahalguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren bizuera eta betiko bizitza. Amen. Fedean eta itxaropenean elkarturik, eskadezagun jaunaren etorrera. Eskaditzagun jaunaren pakea eta poza gizon emakume behartsuenentzat. Zatoz Jesus jauna, Zatoz Jesus jauna. Kristau Eliza guztiek batasunerako bidea egin dezaten jaunaren etorrera adieraziz. dei egin dezaiogun jaunari, Zatoz Jesus jauna. Jesukristorengan sinesten ez dutenek berri onaren argia eta alaitasuna aurki ditzaten. dei egin dezaiogun jaunari, Zatoz Jesus jauna. Gure herriak ere bake bidean aurrera egin dezan eta gerra bizitzen ari diren herriek bihotzetan itxaropena indartu dezaten. dei egin dezaiogun jaunari, Zatoz Jesus jauna. Ospakizun honetara bildu garen guztiok, konfiantzan eta maitasunean hasi gaitezen elkar zerbitzuan bizitzeko. dei egin dezaiogun jaunari, Zatoz Jesus jauna. Jesus jauna, zatoz eta entzun itzatzu gure eskariak. Eman guztu zure etorreraren bakea. Erregez bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. ikusiago zeru berria, ikusia lur berria, lehengo zeru, lehengo lurri, etzen gehiago ageri. Ikusia dut hiri santua, Jerusalem berria. Jainkoa gandik zerutik jaisten, ezkon berri
Arzotinik ez da entzungo, ez eta dolu ez goiu. Beren minekin lehenko gauzak, betiko dira sunzitu. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakaiak salbatzeko. Biguntza itzatela kauna gure otoitz eta eskaintza apal hauek. Eta geure aldetik merezimendurik ez dugunez gero, lagun diezagula zure errukiak. Jesu Kristo gure kaunaren bitartez. Amen. Kauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, behin apalki etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun saria. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Saldu, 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 diremos, jainko kauna, zer lurra, beterik dauzka, zure dizira, Osana, zeruko jena, bederikatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeruko jenean. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batea. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Aritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Birkina doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiaren jarraituz, beldur gabe abes dezagun. Atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan.
zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureako ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira orain zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa depezela, emaiozu erizari, emaiguzu guri, bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoiko baren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki, gauna. Jaungoiko baren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki, gauna. Jaungoiko baren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren mahai ontara deituak. Zatoz Jesus, zatoz baile, kanta dezagun. Zatoz Jesus, zatoz baile, zuri denka daukat bihotza, nere jangoiko, nire jauna. Zatoz Jesus, zatoz baile. Jaungoiko zeruak bitza, eta itxur zure aintza, jatsi bedi zure ita, deika daukazuen iza, atoz jauna, izan dezagun bizitza. Zatoz Jesus, zatoz baile, zuri deika daukat bihotza, nire
gera da bestela. Zatoz Jesus, zatoz lebaile, zuri deika daukat bihotza, nire jaungoiko, nire jauna. Zatoz Jesus, zatoz lebaile. Jantzi besoa indarrez, atoz nagusitasunez, zugan zinezko dugunez, atoz jauna maitasunez, atoz jauna, atoz zure osasunez. Zatoz Jesus, zatoz lebaile, zuri deika daukat bihotza, ene jaungoiko, ene jauna. Zatoz Jesus, zatoz lebaile. Egin dezagun otoitz. Eukaristiako espiritu janari honek aserik, otoitz egiten dizugu jauna. Erakutsi ezaguzu, sakramentu honetan parte hartu dugunoi, lurrezko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruko ondasunak maitatzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure eguneroko konpromisoaren bidez, salbatzaileak agindu zuena betetzen ari dela sinesten dugu. Gure eginkizun hortan, lehenengo pausoa, zuzengabekaria sufritzen dutenen laguntzaile izatea litzateke. Hori izan zen Jesusen jokaera. Gure otoitzean, era batera edo bestera parte hartu duzuen guztioi, eskerrik asko beroa. Gure eginkizunerako, jainkoak sortu digun itxaropenak bizkortuko algaitu gure bizikeran. Nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Arantzazuko ama birria, zeruko erregi magia. Kendu pekatu, daren
zoazte jaunaren bakea.